Nikaraguan azten da. Arazo dituen familia bat, amona bezala Nikaraguan bizi da, eta alaba behitak euskaletik. Naziela baizuatu eta Violetak Nikaraguara doa. Na, alaba, Donostian geratzen da, amaren lagunekin. Claudiarekin, Inazirekin, etxean. Nazielak, gerra, jokatzeko aukera izan zuen. Ezeitzen zan zuen, eta bigarren gerra hasi eta... Ama, kanpoan dagoen bitartean, Luna, Nazielari amora idatzitako egunerokoa buruzka irakurtzen da. Gerra, nintasuna, nintetan, eta nahi baduzute, gehiago jakin animatu irakurtzera.